Kaixo, eta ongi etorri B2 eduki digitalak ubide honetako hirugarren bideo tutorialera. Hirugarrena eta azkena. Bueno, laugarrena da domina gure sitezean gorde, eta hori aurreko ubidean ere egin genuenez, ez dut berriz azalduko. Bueno, orduan, hirugarren zeregin honetan, 3 urrats egin behar ditugu. Lehenengoa da biltegia sortzeko tresna digital bat aukeratu. Bueno, guk esan genuen aurretik ere zinbalu izango zela, eta interesgarria da eskola guztiak erabiltzea programa hau, gero denon artean loturak egin eta eskolarentzat biltegi digital handi bat sortzeko. Bigarren urratsa da, eduki digital bat egin, bideo, audio, aurkezpen edo infografia bat erabiliz. Hau ere ez dut azalduko, ja pentsatzen dut badakizutela bideo tutorial bat egiten, eta hirugarren urratsa izango da gure eduki digitalen biltegi hori txertatzea portfolioan. Hemen jartzen du esteka jartzea, baina, kasu honetan zinbalu txertatu egin daiteke, orduan, nire kasuan txertatu egingo dut. Orain esan dugun bezala, lehen urratsa da eduki digitalen biltegi bat sortzea, eta guk erabiliko dugu zinbalu. Orduan Googlera joango gera, zinbalu aukeratuko dugu, eta, ja barruan gaude. Apur bat, nahi baldin baduzu ikasi nola funtzionatzen duen, eta nik esaten ditudan gauzaz aparte gauza gehiago ikasi, hemen daukazu ibilbidetxo bat ikasteko zinbalu nola erabili. Orduan, lehenengo gauza egin beharko duguna da erregistratu. Kasu honetan, personal bezala jarri, besteak ordaindu beharrekoak dira, orduan, ez zaigu interesatzen. Orduan, momentuz, pertsonalarekin konformatuko gara. Comenzar. Hemen nik beti Google erabiltzen dut, zuek aukeratu nahi duzuten bezala erregistratzeko. Eta, ja erregistratu naiz eta barruan nago. Orduan hemen ja berez, webmix bat edo eginda dago. Webmix da kasu honetan, esteka guztien bildumatxo bat etortzen zaiguna ja aldez aurretik eginda. Guk nahi dugu gurea sortu. Orduan horregatik hemen gehi ikurra duen honetan jarriz, nuevo webmix sortuko dugu. Hemen izena jarriko dugu, nik hemen kasu honetan pentsamendu konputazionalari buruz estekak aukeratu ditudanez, horiekin jarraituko dut. Pentsamendu konputazionala. Eta gehitu egingo dut. Orduan ja ikusten duzue, daukatela hemen ja, webmix edo, esteka bilduma sorta bat, utzik dagoena kasu honetan, eta hemen joango naiz sartzen lehendik aukeratu ditudan esteka guzti horiek. Niretzat ere interesgarria da hau pixkat konfiguratzea. Ikusten dugu bloke pilo bat ditugula, eta gero ere eskatzen digu kasu honetan zeregina da antolatzea esteka horiek bloke eta izenburua jarri eta beste gauzaren bat ere egin dezakeguna zinbalun. Webmix berria sortu dugunean orainik editatu egingo nuke. Ni pentsatzen dut adibidez hemen bloke pilo bat daudela, guk ez ditu gain beste behar. Nire kasuan adibide bezala 9 egingo ditut, baina badakizute
Zuek 15 egin behar zenutela eta 15 horietatik ez dakit zenbat aukeratuko zenituzten, baina, bueno, desde luego ez dut uste izango direnik hemen dauden bloke guztia betetzeko baina. Orduan, bueno, egingo dugu, editar workmix emango diogu, eta hemen, lehenengo gauza, nik egingo nukena da, tamaina aldatu. Hau da, 10 biderze, 60 bloke ditugu. 60 bloke dira gehiegi ez. Orduan, bueno, nik jarriko nituzke ahalik eta gutxiena. Eta ahalik eta gutxien dira, 7 biderla, hau da, 28 bloke. Nik esan dut bederatzi ditu dela, zuek izango dituzue agian 15, baina, bueno, 28 arte nik uste dut nahiko bloke ditugula, eta gero, bueno, beti ere, handitu edo txikitu dezakegu workmix honen tamaina. Bueno, esan bezala, ahalik eta txikien jarriko dugu. Bale, beste gauza bat kontutan hartzekoa da ere, hemen esaten digu txertatu biltegian kategoria ataletan ordenatuta egon behar direla gure zinbalun. Bale, horretarako, bueno, estekak txertatzen hasi aurretik hasi gaitezke lan hori egiten eta, bueno, kategoriak zehazten. Nik kasu honetan markadoreak, agregar nuevo markador, eta aukeratuko ditut lehenengo 3. Bale, nik aukeratzen ditut 3, zeren eta, bueno, hemengo txantilloian, bale, 3 aplikazio aukeratu ditut, 3 PDF tutorial eta 3 bideo tutorial. Zuk zureak izango dituzu eta antolatu beharko dezu zuk dituzun estekeen arabera. Bale? Bueno, gure kasuan orain, izango da lehenengoa aplikazioak jarriko dut. Aplikazio hauei emango diet gorri kolorea. Bale? Eta ja, bueno, zeregina esaten duen bezala, antolatu ditut 3 bloke hauek esteka talde bat bezala. Beste bat egingo dut. Hemen bera jun, agregar un markador, eta aukeratuko ditut beste 3 bloke. Eta adibidez hemen jarriko ditut, ez dakit, bideo tutorialak. Bale. Eta emango diot kolore urdina. Eta azkena aukeratuko ditut, bueno, kasu honetan, ez dakit, hemen beko 3 bloke aukeratuko ditut, eta hauek izango dira PDF-an dauden tutorialak. Eta emango diot kolore berdea. Eta ja, gau antolatuta ditut, beste gauza bat egin daitekena ere, da fondoa definitu edo nolakoa izatea nahi dugun jarri. Bueno, nik jarri dezaket kolore edo irudien arabera. Bueno, niri gehien gustatzen zaidana da kolore bat jartzea fondo bezala, oso ondo nabaritzen dira horrela zeintzu diren estekak eta abar, eta bueno, nik behintzat horrela aukeratuko dezuen, balien baezute, igo dezakezute zuen irudi bat, edo aplikazioak dituenak jarri. Honen berdin du, kasu honetan ez dauka zer ikusirik. Bueno, orduan, orain, joango gera dokumento honetara, ezagutzen dezute ze dokumento den, eta hemengo estekak hasiko gera orain gure zinbalun txertatzen. Bueno, 2 modu daude txertatzeko, lehenengoa da joatea zuzenean web horrira, web horriko URL-ean Ctrl+C kopiaregin, joan gure zinbalura,
kasu honetan aplikazioak hemen daude, klik egin, eta hemen edo itxatxi egiten dut esteka. Hemen jartzen ditu adibide batzuk, eta, kasu honetan igual, bigarren aukeratzen dut, politagoa delako ikonoa, baina, niretzat. Bale, egingo dugu beste adibide bat, beste modu batean. Dokumentu honetan ere, jarri dezaket kasu honetan, PDF tutorial bat aukeratuko dut, gainean klik egin da, hemen azaltzen da esteka, eta hemen kopiatzeko esteka aukera. Orduan, ja ez naiz joan behar web horrira zuzenean, baizik eta hemendik zuzenean kopiatu dezaket esteka. Hauek dira PDF tutorialak, klik egin gainean, ezabatu lehen zegoena, eta orain Ctrl V egiten dut, eta kasu honetan aukeratuko dut hau, eta ja joaten zaigu esteka bere tokira. Orain bideo tutorial bat egingo dut, nik uste dut azkarragoa dela bigarren sistema hau, gainean klik egin, esteka kopiatu, gure sinbalura joan, eta nahi dugun tokian aukendu eta esteka berria Ctrl V itxatxi. Eta hemen aukeratu irudia zein izango den. Nire sinbalu ja osatuta dago, kategorietan banatuta dago, izenburua jartzen du eta gainera baita ere koloreen bitartez antolatua dago, eta hurrengo pausoa izango litzateke sinbalu hau nire Google Sitesean txertatzea. Horretarako, compartir web mix atalera joango naiz. Jesus kostatu zait, baina hirugarrenean. Eta hemen partekatzeko modu desberdinak daude. Nire kasuan, eta hau aholkatzen dizuet egitea, inkrustar edo embed ikonoari emanez, kodea kopiatuko dugu. Kopiar kodio. Oso ondo, hori ja kopiatuta dago, eta orain joango gera gure sitesera. Hau hirugarren zereginean gaude, eta hemen, txertatu edo kapsulatu izango litzateke jartzen duen aukera. Hau URL-en arabera izan daiteke, baina guk egin duguna da kodea. Beraz, kodea hartuko dugu, eta egingo dugu itxatxi. Eta emango diogu hurrengoa, eta txertatu. Hau ere bizkata handitu ikusteko gure sinbalo guztia, eta gogoratu egin behar dugula hau argitaratu. Eta horrela ja gordeta gelditzen da. Ikusi dezakegu webgune bezala, nola gelditzen zaigun, eta nik uste dut ondo gelditzen dela hor barruan, txertatuta, esteka baten ez, baino txukunago eta politagoa nire ustez. Gogoratu, nik ez badut egin ere, zuek zereginean esaten duen bezala bigarren urratsean, eduki digital bat sortu behar duzue. Bideo, audio, aurkezpena edo infografia. Eduki digital hori ere hemen txertatu behar duzue. Nik orain hori ez dut egingo, nik pentsatzen dut gai zaretela zuek egin eta txertatzeko, baina nik kasu honetan ez dut egingo. Orduan, orain beti bezala, goiko helbidea Ctrl C kopiatzen dugu. Orain joeten gera gure Moodlera bukatzeko. Irakurtzen ditugu oso ondo zeintzu dira kalifikazio irizpideak, irakurri eta betetzen ditugula ziurtatzen dugunean, orduan bidalketa gehitu beharko dugu.
Bale, bidalketa honetan, lehendik kopiatuta geneukan gure Google Sheetsaren esteka itxatxi egiten dugu, Ctrl V, 3 klik eginez aukeratzen dugu guztia eta bihurtzen dugu esteka, Ctrl V berriz, eta, bueno, aurreko bideotan esan da bezala, importantea zuzentzaileentzat, ireki leiho batean berrian jartzea, aukera hori jartzea. Eta ja daukagunean dena, gorde aldaketak, eta bidaliko da, eta niri helduko zait zuzentzeko. Gogoratu, bueno, laugarren moduloko zeregina domina jartzerena ez dugula errepikatuko, aurrekoan egin genuelako, eta beraz, bueno, honekin bukatzen da bideotutorial bildumatxo hau. Espero dut probetxugarria izatea eta errestea denon lana, hori bai da bideotutorial hauen helburua. Eta eskerrik asko Aiete ikastetxeko klaustro guztiari egiten ari zareten lanagatik, eta baita ere bisitariei. Eskerrik asko.